aurkeztu dugun kontsolidazio ereduaren azalpena 7 puntutan adieraziko dugu. Bat, interinoen egoera irregularra aitortzen dugu. Administrazio publikoen lan egiten duten milaka langileen egoera irregularra eta onartezina aitortzen dugu. Gauzak horrela, eperik laburrenean egoera honi buelta eman eta berriz eman ez dadin, neurri adostuak bideratzea eskatzen du labek. 2. Irtenbidea enplegu publikoaren kontsolidazioa da. Enplegu publikoaren kontsolidazioa ekarriko duten neurri legalak eta administratiboak bideratzea da egun administrazioan dauden lanpostu huts edo bakante guztiak betez. 3. Defensa jurídica y acción sindical. En el marco de la Ley de Cuerpos y Escalas del Parlamento Vasco será totalmente insuficiente y desconocemos lo que dictará al respecto el Gobierno de Madrid. 4. EPEak mugarik gabe atzeatzeari ez, baina moratoriari bai. Lege aldaketa epe laburrean badator eta hori horrela dela konfirmatuta, labek EPE moratoria eskarari ez dio aurre egingo eta lege aldaketa honek ekarri ditzaken hobekuntzak EPE guztietan aplika daitezen eskatuko dugu. 5. Labek aurkeztutako kontsolidaziorako irizpideen plana mantentzen du. Labek aurkeztu zuen Donostiako udaleko enplegu publikoa kontsolidatzeko proposamenari eusten dio. Interino guztien egoera aztertuta, egoera bakoitzari egokitutako irtenbidea bilatzeko. Proposamen horren inguruan negoziazio maila martxan jarradin eskatuko dugu. 6. Administraziotik kanpoan dauden milaka langile eta langabetuek ere enplegu publikoa eskuratzeko eskubidea dute. Horien eskubideen alde egingo dugu, interinoekiko politika berezia aztertu gabe. Eta 7. Klase politikoari eskaera. Negoziazio maila berehala martxan jar dezaten eta etorkizunean horrelakorik berriz gerta ez dadin, pertsonal politika egokiak bidera ditzaten.